Bide honek heldutasun ereduko hirugarren eremuaren azalpen labur bat jasotzen du. Hain zuzen, irakasleen eta ikasleen gaitasun digitalaren atalari dagokiona. Irakaskuntzarako gaitasun digitala hezkuntza sistemaren eraldaketa digitalerako bitarteko nagusietako bat da heldutasun eredu honetan. Baina garrantzitsuak izan arren, ez dira eraldatzaile izango, ez badira ikaskuntza edo ikastetxeko prozesuak hobetzeko lanean jartzen. Eremu honetan, irakasle eta ikasleen kompetentzia digitalak aberasteko eta zehazteko estrategiak bultzatzen dira. Euskadiko lanbide heziketaren errealitatetik eta testu ingurutik hurbil dauden aplikazio adibideekin. Eremu hau bi atal nagusiz osatuta dago. Irakaslearen gaitasun digitalak eta ikasleen gaitasun digitalak erraztea. Lehenengoari dagokionez, irakaslearen gaitasun digitalak, atal honetan irakasleen gaitasun pedagogiko digitalak azaltzen dira. Alegia, irakasleek zer gaitasun behar dituzten, irakaskuntza eta ikaskuntza estrategia eraginkor, inklusibo eta berritzaileak sustatzeko. Baita ere, definitzen da irakasleek nola erabili behar dituzten teknologia digitalak lankide, ikasle, guraso eta besteekin elkarrekintzetan. Beren lanbide garapenerako eta erakunde osoaren onurarako. Adibide batzuk jartzearren, kasuan kasuko beharrezko eduki digitalak sortzeko gaitasuna izatea, beharrezko informazioa lortzeko eta honen trataera egiteko gaitasuna izatea, edo sortu eta lortutako baliabide ezberdinak beste irakasle eta zentroekin partekatzeko gaitasuna izatea. Bigarrena, ikasleen gaitasun digitalak erraztea. Puntu honetan, zehazten diren ikasleen gaitasun digitalak sustatzeko, irakasleek beharrezkoa ditugun gaitasun pedagogiko espezifikoak bultzatzen dira. Adibidez, irakasle bezala ikasleen teknologiaren erabilera arduratsua sustatzea, kasuan kasuko lanen entregak beharrezko eduki digitalak erabiliz eskatzea, edo ikasleek arazo teknikoak identifikatu eta soluzio bat emateko sustatzea. Hasieran aipatu duen bezala, bideo honek azalpen labur bat jasotzen du hirugarren eremuaren inguruan. Gainerako eremuei dagozkien azalpenak eskuragarri izango dituzue beste bideo batzuetan.